Hartzen eban 30 euro, sala gramo erdi, eta horrekin egiten nuen atzaldea. Eta hori egunero. Eta aste bukaran gehiago. Etzen nuen erosten aste osorako? Ez. Inoiz aukidot bebai saltzeko. Hartu neban 25 gramo, eta irabaziak sartuz nintzen. Ez neban dirurik hartu, dana sartzen. Eta hor ikusitzen nun, etzeko lainongo negoziorik zuretako? Bai, eta arazoa zegoela. Hor dago punto bat, dala, hasieran disfrutatzeko hartzen da, eta baina gero, bihurtzen da ja ez neban disfrutatzen hain beste. Ja gehiago zian raiadak, honek buruei bueltak ematen, eta pentsamenduak ez dutela nahi egin, nagoela diru gastatzen, baina berdin jarraitzen egon. Gauzaren bat egiten utzi zenuen, kontsumitzeagatik? Askotan ez neban nahi lagunekin egon bez, neskarekin bez, galduta, gogo guztia galduta. Gogoratzen zuzen momentutan pentsatu zenuen laguntza behar dut? Izan zen 24 urteekin ero, gutxi gora bera, alako zoze, 24, 26, alako zoze. Neguan nire lagun batekin bizitzen etxe baten, eta derrepente ikusi neban nire ama kaletik pasatzen, da zen neban, hasi nintzen negarrez, ez negualako ja ondo, esplota hori neban, junitzen nire amaren gana, eta zen neban nahi nebala berakin berbain, eta pasatzen jatela hau dana. Osea, 10 urte daramazu, zure bizitza aldatu nahian? Bai. Drogetatik aldendu nahian? Bai. Geixegi.